deitu zeinun hala meneko Isabelek. Josepa, Josepa, disgustu hagin handi izin. Zer disgustu eta? Disgustu handi ja. Koli eman dute bertzelara ondara ja. Pasatezun askotan emak, kamiotan nola emate zituen, eta ze karrasik atatzen zituen. Mujeres, kereran nuestros hijos lo vuestro, lo nuestro. Y decirles la verdad el día de mañana. Amasen da nahi eta, eta zure eta hila dago, eta hor duen ana jatorri zan, eta inola zeo no, hangi buru nego zan da. Aitu zunien, geni joatekin entorri zan, gure eta ez da, gure eta Franco gindu, gindu, Franco, hain dute guardia zibilak gindu gure eta. Aita, porque behazo, zer gertatua, aita gertu data. Zuen nahi zuen, baina nahi enterratu ni, faltatzen ezen egin, aita bontoki. Ez dira ikusautu, ez dira behin ere behak inutzein, baina nahi anzartu nazu. Nik aitakin. Ta, esan diot, aita, zuke laundu nun mitetik, zure launa danak ateatzen.